amaitzeko funtzioaren translazioa aztertuko dugu. Pentsa ezagun dugula gehi bat, edo ken bat, izan daiteke beste zenbaki bat ere bai, Orduan, egiten badugu gehi bat, ze gelditzen zaigu? Beti, bat gehiago, handiagoa. Hau da, 0,25? 1,25. 0,5? 1,5. Bat, horren, bi, iru, bost, eta 8, 9. Funtzioan ken bat baldin badago, emaitza guztiei, bat kendu behar zaio ere bai. Orduan, hau baldin bada 0,25, kenduta minus 0,75. Eta hemen, minus 0,5. Eta hau, 0. Hau, bat, iru, eta 7. Puntu hauek hemen jartzen baditugu, funtzioan horrela atako litzateke. Eta beste hau, erantara. Bat gorago eta bestea berago. Zer diferentzi dago? Honen asintota bat igo dela, horran izango litzateke i berdin bat asintota, hau da, batea ez litzateke iritsiko, da dela batetik gora, eta hemen bitartean asintota jetxe egin da, horra izango litzateke i berdin minus bat. Zer gertatuko litzateke, adibidez, izan beharrean hemen bezala, bali badu horrela. Edo horrela. Hemen asintotak ez dira mugitzen, baina bai funtzioa eramaten dugula eskubirago edo ezkerrerago. Baina hori, zure lana izango litzateke. Honekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur!